Kaixo, gaurkoan tromboiaren inguruko informazioa zabalduko dizuet. Tromboia haize metalen familiko instrumentua da. Normalean, latoiez eginda dago, naiz eta kobrezko tromboiak ere existitzen diren. Tromboiak 7 posizio ditu. Posizioak gutxi gora berakoak dira, 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta hemen bukaeran 7. Tromboi moten inguruan, esan beharra daukagu, pistoi tromboia existitzen dela. Trompetaren antzeko pistoiak ditu, 3 hain zuzen ere, normalean barazko tromboiak izaten dira ezagunenak. Aurki ditzakegun beste mota batzuk, tromboi baxua edo tromboi altua dira, baina gehien erabiltzen direnak banda edo orkestatan, tromboi tenorra eta tromboi baxua dira.